Bueno, oso ondo, ez? Liga irabazi deu, inor gutxik edo guk ere espero ez genunia, da bueno, ba, oso pozik, indako lanakin, da guan, ba, bakusin bihar, gero ze ateatzen den. Bueno, ilusioak egin, ez? Gure hitza hori da ilusio da gau, gauzak ondo egiteko, berdin segitzeko, gauzak ondo egiten segitzeko, eta bueno, badakio oso zaila izango dela, baina bueno, ilusio hori inork ez digulak endu bintzat. Bueno, oso fuerte, ez? Azeten edo, ze maila dagon, hor azken egitare maila handiko txalupa diala, kaik ukusi dugu nola beti gola datozen, da gaileguak ezautzen ditugun gutxikin, ba, bueno, ba, gurekin daudela, ez? Orduan, maila handia, eta, bueno, oso zaila izango dela hor, arrorengo bitan egitea. Bueno, netzago bastante errexa izan da, esan dut temporadan ja bukaran ordian etorri nintzen. Eta aurrenetik antzan idea zen, ba, lehen ontzion entren hori launtzeko, ba, barruan da ni kanpotik ba, bilion arte gauzako boteko ginen. Baina zergatietik gane, bo, zarei baja, obeak laja, ez dakit seguru izateko nik. Eta pixkanaga hain dugu, bo, urratu hain dugu, azkeneko nik egon naiz. Azkeneko zazpi estropetan bost iraz ditugu, bat Kastron zeigarren da beste hirugarren getarian egin. Baina irutza pixkanaga egin gehala, ba, gure ligako aurreratzen. Eta irutzen zaitu gen, ba, pixkate azte honetan dara entrenamentu politakin ditugula itxasuan, itxasuan pixkate egia jartzen. Baina, besteke, ez dakik usamatik biliko egin, besteke normalian kontxako etortzen den antipulazioak agosto da erditik gana setimbrearen mejora egiten dute. Guk haber pixkate azmatzen dugun, mejora handi gari ez da guingo, kanbio askor ez dazkau. Baina, iruzi joak ingabe, gainek arrega eliminatoria, kontxako eliminatoria, ikusiko dugu nungaben gure ligakokin, bai getaria baitiran, beste bi gure kontra joak ez ditute inbiritatu Donostira, baina pixkatatako dugu haber nunga ben, ba, beste monstruoitatik, no? Ondarro bila, Santurtze, Ziermana, Donostia, betatik, haber, zematak haben, zemak entzen diuten, hiru iruditzen zaitu onango dala, eta hori ikusiko dugu, baina iruzi joak ingabe, ez anuke bat kau gaina margen pixkate bat dakau, beste guneako prebatu berko dute noski, milak orkiz palima dugu gaur, baina guk bazkau bi aste hondik pixkate zehose bilatzeko, eta jendia, zehose, beti zehose bilatzen da zehose. Mutilak ondo balima dabe, entrenoriak zehose buitzuten ditugu, arraunak, neurriak, bizte zehose, eta biz, ustez mejorako movimentuak egiten ditugu, batzutan asmatzen dugu, estropo nahi tebalima asmatu ba, kaskite balima zu, aldrebezina, hori da gure historia arra munduan. Baina ilusi joak ingabe, zanuk eta irutzen zeka hor, jende asko kontxan eliminatoria korritu beko jendea, kontxak korritu ez duena, eta horrek eman berdia ilusio bizkate eman berditek aurre hemen, ba, honen kontra, nahi bintzatu hori gustatzen zen arra munduan. Barekin agurra emango zietela honak, eskifian bakarrik biltzen intzaren, baina aldamenean beste zabat. Aldein ite zituzten azkar, baina zailatzen ginen albalin manu ondo nahi. Eta hori da gure lana, guk inberdu gure lana, alde gugun ondona, eta guk ondo ite balin badeu, ba, gure kontra joak ez dira urrutik izango. Beste monstru horiek enduta, favorituak endu, bai Orio, bai Ondarrubi, bai Santurtze, Donosti, Ziermana, horiek, mutxurrian ibili dian horiek, horiek badakigu azkar ibiliko diala, oie, biskak makinare jetxitare azkar biliko dira, gu tope iman da haber nun ibiltzen gehan.